Une batez, berri horrek eragin diezaioken erantzunaren zain geratzen da, aurrera segitu aurretik. Niri ez zidaten deus esan. Inork ez zidan itaunketarik egin, hilabete inguru konorteri gabe egon nintzelako, eta nire onera etorri nintzenerako, Diegok konpondua zuen guztia. Euria hasi du. Odeiri gabeko euri hori emeki luzaroan eutsi zaion negarra bezala. Oinazea konpartituz besarkatzen direnen negar gozo eta otzana. Ke horror, siempre está lloviendo. Baietz dio, euria ari duela beti. Baina ez daki euriri gustatzen zaion jada. Sarritan gertatzen zaion bezala, ez daki gogora dotorkion ideia zentzugabea, berea den ala norbaiti entzuna. Baina zehazki adierazten du bere sentimendua, sentimendu beraren irizpidea ez badaki ere. Aspertu nahi zeuriaren alde egiten dio, bere buruarekin ari bailitzan. Zer? Deus ez. Tira, zatoz, bere alboan esku irekiaz ohe gaina ukituz. Haize aldakorrak zurrunbiloan altzatzen ditu ostoak plazan. Ezin ikus baditzak ere, badaki mendebaldean odei beltzak zelatan daudela. Antxetak desagertu egin dira. New Yorken pasatu genuen ia urtebete. Egia esan, aurretik ere erabakita geneukan estatu batuetara alde egitea. Badakizu Nuria txikia amerikarra dela? Diegok fortunan nabigatzen duen jendea ezagutzen du eta esan zioten inor konprometitu gabe konponduko zutela. Oso ondo portatu ziren. Nola nahi ere, pentsatu genuen hobe genuela denboralditxo baterako alde egitea eta nola Diegok lehendik ere atzerri zerbitzuekin lan egiten zuen, tira, zatoz, berriro ere, esku irekia alboan, ohe gainean jarriz.